Gaurkoan, osasuntsu eta pozik programan digestioari buruz mintzatuko gara. Eta horretarako Ibon Gurrutxaga, medikoa den Ibon, ekarri dugu platora. Kaixo itxaso. Kaixo Ibon. Ja, lasai ez platoan, ja, Bai. ohikoan zaude. Horixe da, bai. Bueno, gaur digestioaren gaia dugu. Bai. Eta beti ez badago lotura bat digestioa eta lasai jatearen, ez, edo patxada sartzearen horrekin, ez, lotura bat dagoela. Bai. Hori ala da, lasai egon behar jaterakoan digestio bat izateko? Bai, bazkariak, lasaitasunez egin behar ditugu, murtsikatzea baita gutxinaka, ze azken finean, ahoa baita gure aparatu sistemako beste organo bat da, eta laguntzen digu, ez, digestio prozesu horretan, ze azken finean oso azkar jaten baldin badugu, kalteak izan ditzakegu gure beste organoetan, adibidez, aterosklerosi gehiago izan dezakegu, hau da, gure odolzainak gogorragoak egotea eta kolesterola depositatzea edo hor gelditzea, ez, abiaduragatik, baita antxietatearekin jaten baldin badugu, arazoak izan ditzakegu, ez. Oso azkar jaten baldin badugu, gero tripakomia izan dezakegu, digestioa mantsoago egiten da, eta hori baita kalteak izan ditzake, gure azukre edo perfil gluzemikoan esaten dugun horretan, eta beste arazoak, diabetesa adibidez, eta Eta nola ekiditu estresa, ez? Batzutan, igual, korrika eta presaka ari garen ez egunero, agian, igual, 15-20 minutu ditugu ez, jateko, eta segituan jaten du. Nola ekiditu estres hori? Bueno, hori askotan zaila da, gure egunerokotasunean ez, estimulo asko ditugu, lan presio oso handia eta baino gure ratutxo hartu behar dugu, bazkaltzerako orduan, hori, ez dakit, 30 minutu edo bakoitzak ikusiko dugu ez, baino denbora bat izan behar dugu. Jaterako orduan oso antsietatearekin jaten baldin badugu, lehenengo respirazio edo arnasketa batzuk egin pixkat erlaxatzeko eta gero jaten hasi, ez? Eta batzutan, pantailen kontua ere, horrek ere eragin aldigu estresaren kontuetan, hau da, ze ari garen ikusten pantailaren atzean, ze batzutan pantailekin jaten dugu, ez? Bai, gomendatzen dena beti ez bakarrik jateagatik, baizik eta gure inguruarekin edo gure erlazio pertsonalekin, ez, hizketan egotea, ze horrek baita egiten duena da, mantxotu eta gutxinaka jan, ez? Ze pantaila batik ematen gaude, mugikorrarekin, jaten joaten gara, eta ez gara konturatzen ze azkar jaten ari garen, ez? Ordan hori baita, hori gure denbora izan, eseri, saiatu ordu berean jatea, baita, elikagai osasungarriak, eratzen dugu horri buruz, baino hori. Eta gero, zuntzen kontua ez, esaten dute ez beti, zereal integralak edo janberretugula, zuntza hundiak dituztelako, hain garrantzitsua dira digestio bat izateko? Bai, oso garrantzitsua da digestiorako, gorotzarako, baita divertikulitisa adibidez ekiditen du, baita kolesterola jaitsi dezake, eta baita pixkat saziedade gehiago ematen digu. Orduan ez dugu antsietate horrekin jaten. Eta horri gehitzen baldin badiogu, ura, baita komunera joateko orduan erreztasun gehiago izan ditugu, ez? Bai, divertikulese hori aipatu duzu, ni ez nintzen horrekin oso erlazionatua, baina ezken aldiotan asko entzuten ari naiz, ez? Eta da nahiko asunto potentzia. 60 urteko pertsonek edo gutxi gora bera, adin horretako jendea arazo asko izan ditzake divertikulitisagatik, ez? Azken finean, kostatzen baldin bazaigu komunera joatea, ez dakit, poltsatxo txiki moduko batzuk sortzen dira esteolodian, eta poltsatxo horiek infektatu daitezke eta arazoak ekarri, ez? Orduan, maiztasun batekin jaten baldin bagara komunera, zuntzarekin jaten baldin badugu, ura baita gure dietan sartzen baldin badugu, arazoiek ez ditugu izanen.
Bueno, bi aipatu dituzu ez, komunera joaterena eta urarena. Ura ze zentzutan da garrantzitsua gure digestiorako? Zergatik laguntzen dugu hainbeste digestioran? Ba, bueno, zuntza urarekin jaten dugunean edo edaten dugunean, biak batera, egiten duena da gorotza pixkat gehiago handitu eta erreztasunez komunera joan gaitezke. Eta horrek, ba, bueno, baita hidratatzen gaitu, ura azken finean onura asko ditu gure gorputzean, ez? Baina beti pertsona bakoitza, ba, bueno, litro erdi, 2 litro artean edan beharko luke, baita kontuan izan behar dugu lodiera, bueno, gure pisua, gure altuera, eta baita urteko zegaraian gauden, ez? Adibidez, udan, ba, ur gehiago edan behar dugu, neguan baino hori da. Eta ura ez da zego gustatzen, infusioak edo ura daukaten elikagaiak, bale? Fruitak edo, ez? Hori, bai, meloia, sandia, horrelako gauzak, bai. Zainzuriak. Eta adibidez, hori, komunera joateko zailtasunak dituzten pertsonen artean, horiek dira zure gomendio nagusiak, hau da, zuntza dituzten elikagaiak jan eta ur dexente jan? Hori, eta gero baita, ba, bueno, badaude beste gauza batzuk, komunera mugikorrarekin sartu, askotan jende asko esertzen da eta mugikorrarekin hor gelditzen da, eta gero baita hori arazok ekarri ditzake, adibidez hemorroideak, besteak beste. Baita saiatu gutxi gorabehera ordu berean joatea komunera, askotan hori oso zaila da. Eta baita, zailtasunak baldin baditugu, oholtza moduko bat jarri hanken azpian, eta ez, 80 gradutan ez egon, baizik eta 40 hori da la leche, hori da trukazo. Nik hori deskubritu nuenetik, nik uste hori dela, ez ez digute txikitatik hori erakusten, ez? Azken finean, guk naturan bizi ginenean, hori da postura naturala. Eta horrengo, ez dakit, komuna dira antinaturalak. Bai, esertzeko egoteko eta listo. Nik deskubritu nuen esan joa, eta hau ez diate txikitatik. Baina, bueno, jende asko erabiltzen da teknika hori. Bai, gero eta gehiago. Bueno, mila esker, Ibon, hau izan da, gure digestioaren atala, eta hurrengoan gehiago, mila esker. Hurrengoan arte, bai. Osasun prebentiboan higienea eta elikagaien segurtasunaren garrantzia oinarrizkoa da infekzioek saihesteko eta osasun orokorra bermatzeko. Hona hemen 4 puntutan azalduta. Gaixotasun infekzioen prebentzioa. Elikagaien manipulazio okerrak edo higiene falta egokiak elikagaien bidezko gaixotasunak ala nola salmonella, listeria edo coli eragin ditzake. Esku higienea elikagaiak ongi garbitzea eta prestatzea eta hozkailuan temperatura egokia mantentzea funtsezkoa da infekzioa saihesteko. Osasun publikoaren babesa. Elikagaien segurtasuna bermatzeak populazio osoaren osasuna babesten laguntzen du. Segurtasun arauak betetzen ez direnean, intoxikazio kolektiboak gerta daitezke. Batez ere jantoki kolektiboetan edo elikagaiak ekoizten dituzten enpresetan. Haurren eta adinekoen babesa. Haurrak eta adinekoak kalteberagoak dira elikagaien bidezko infekzioen aurrean. Higiene ohitura egokiek eta elikagai seguruak kontsumitzeak talde hauek osasun arriskutsuetatik babesten laguntzen du. Ohitura osasuntsuen sustapena eta kontzientziazioa. Elikagai seguruak eta higiene sustatzeak kontzientzia osasuntsuak sortzen ditu. Jendeak bere elikadura ohiturei buruz arduraz jokatzen duenean, osasun prebentzioan indartzen da eta gaixotasunen intzidentzia gutxitzen da. Laburbilduz, higienea eta elikagaien segurtasuna osasun individual eta kolektiboaren oinarria dira, eta haien zaintzak bizitza kalitatea eta osasuna prebentiboan nabarmen hobetzen ditu. Bueno, oraikoan, elikadura egokiaren garrantziaz, nutriente gabeziak saihesteko hitz egingo dugu. Gure gorputzak behar bezala funtzionatzeko, vitamina eta mineral jakin batzuk behar ditu.
egunero hartu. Eta gabezia horiek saihesteko elikadura orekatu eta askotarikoa izatea da funtsezkoa. Lehenik, nola bermatu dezakegu elikadura batek beharrezko mantenugai guztiak ematen dituela? Lehen urratsa da, elikagai talde guztiak barne hartzea. Frutak, barazkiak, zereal integralak, proteina iturriak, arraultzak, lekaleak, haragia, arraina eta esnekiak. Kolore askotako elikagaiak jatea lagungarria izaten da, vitamina eta mineral gehiago hartzen ditugulako. Elikagai prozesatu gutxi jatea eta freskoak lehenestea oso osasungarria da gabeziak saihesteko. Zein elikagai gomendatzen dira bereziki vitamina eta mineral gabeziak saihesteko? Burdina, alde batetik, haragi, giharra, lekaleak, espinakak eta fruitu lehorrean dagoena. C vitamina, laranja, kiwi, piperrak eta tomateak, hemen dago C vitamina, eta burdina hobetzen du, burdinaren xurgapena hobetzen du C vitaminak. Kaltzioa esnekietan, brokolietan, almendretan eta sesamo hazietan dugula. D vitamina, arrain urdinetan, arrautza gorringoan eta eguzkia hartzea ere gomendagarria da. Eta B12 vitamina batez ere elikagai animalietan dago, oda arrautzak, haragia eta esnekietan. Vegetarianoek arreta berezia behar dute vitamina honetan. Nola laguntzen du elikadura orekatuak gabeziak saihesten? Elikadura orekatua da mantenugai guztiak kantitate egokietan jasotzea. Ez gehiegi eta ez gutxiegi. Horrek gorputzaren funtzionamendu guztiak ondo garatzea bermatzen du. Sistema immunarena, hazkundea, energia ekoizpena eta bestelako prozesu fisiologikoak. Gabeziak saihestuz, gainera nekea, infekzioa, konzentrazio falta eta gaixotasun kroniko batzuk prebenitzen aldira. Ariketa honekin tricepsa landuko dugu. Horretarako, besoa altxatuko dugu eta besoaren parte hau fijo mantenduz, bakarrik ukondotik gora dagoen partea mugituko dugu. Atzera eta mendikan gora. Berriz, beraz, sorbalan atzetik eta gora. Eserita egoteko postura zuzena, kontuan izan behar dugu iskion non dauden. Iskion hauek, zur hauek, aulkiaren aurka egon behar dira. Jende asko esertzen da pelbisarekin aurreratua eta ikus ezazue ze gertatzen den gure bizkar ezurrarekin hola egonda. Hau, izango litzateke, hola. Gure aurrei asko esaten diogu, jarri zuzen, haiek tentsio asko izan dezakete gorputzean eta olako postura mantentzeko zailtasunak izanen dituzte. Nahita ez, esaten duana da, iskionak kontaktuan hartzea, albo batera mugitzen banaiz, bat nabarituko dut eta beste batera mugitzen banaiz, bestea nabarituko dut. Orduan, biak eta pixka bat antebertsoa eginda, eseriko gara, horrelako postura bat mantentzenko. Postura hau, gaizki dago. Bizkarrezurra, begira nola gelditzen den. Horrelako postura. Horrela, egunean zehar egoten bagara, ligamentuak, muskuloak, tendoiak luzatzen dira gehiegi. Eta ez da onuragarria. Bete beharren gizarte honetan, bizigaren honetan, eta gure zutaberik importanteena lana den honetan, eta beti ardurak ditugun gizarte honetan, askotan ahazten zaigu aisialdia ere hor dagoela, eta azkenean oso zutabe importantea dela ere gu zoriontsu egiteko. Batzutan jendeak ez daki ez da eskubide hori daukanik, eskubidea duela berari gustatzen zaizkion gauza horiek egiteko edo horietaz gozatzeko.
Orduan, hausnarketa handia egin behar da askotan, ez digutelako oso ongi erakusten gure burua arlo horretan ikusten, ez? Edo zer nahi dugun jakiten. Zer gustatzen zaigun, kirola gustatzen zaigun, artea gustatzen zaigun, lasaitasunez liburu bat etxean irakurtzen egon, edo zen gauza dela. Orduan, gure bizitza antolatzen dugunean ere, hori hartu behar dugu kontutan, gogoratu behar dugu, noiz behinka, astean behin, bitan, hirutan, gure aisialdirako denbora izan behar dugula. Horrek lasaitasuna ematen duelako, ez gaude ardura batekin, gaude guk deseatzen dugun gauza bat egiten, eta horrek zer eragiten du, zoriontasuna. Orain arte esan ditugun hormona asko, oxitozinak, endorfina, gauza horiek zoriontsu egingo gaituzte, eta gehiago egiteko gogoak, klaro. Behin gustora egonda gauza bat egiten, berriro errepikatzeko. Eta horrek ere ardurak edo egin behar edo zer egin beharrezko horiek tokatzen direnean, hobeto egongo gara, zoriontsuago egongo gara, eta egongo gara pentsatzen ere askotan inkluso gustatzen ez zaizkigun gauzak egiten ari garenean beharrezkoak direlako, bizitza horrela delako, pentsatzea, gero joango naiz eta egingo dut, edo bihar, edo motivazioa handitzen da gure eguneroko behar horietan, aisialdia elikatzen dugunean eta helburu horiek guretzat ditugunean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.